Kaixo lagunok, prezaudete munduko bidaia harrigarriena ezagutzeko? Gaur ez dugu maletarik beharko. Begiak ondo irekitzea besterik ez. Gaur landaren bizitza zikloa ezagutuko dugu. Hazi txiki batetik, lorerik ederreraino. Lehenengo atala, hazia. Hasiera guztien iturria. Dena hemen hasten da. Hazian. Haziak lo dauden altxor txikiak bezalakoak dira. Lurra azpian geratzen dira, ezkutatuta. Une egokia iritsi arte. Zer behar dute esnatzeko? Hiru gauza magiko. Ura, lurrarroa eta eguzkiaren berotasuna. Bigarren atala, ernamuina eta ernetxea. Ura edaten dutenean, pluf, hazia ireki egiten da. Horri, ernetxea deitzen diogu. Lehenengo, sustrai txiki bat ateratzen da behera. Ura bilatzeko. Eta gero gora! Zurtoin txiki bat agertzen da argiaren bila. Kaixo mundua! Hirugarren atala, hazkundea eta hostoak dira. Landarea hazten doa, eta hostoak ateratzen zaizkio. Hostoak landarearen sukaldeak dira. Eguzkiaren argiarekin eta airearekin, landareak bere janaria sortzen du. Horri fotosintesia deitzen zaio. Landarea gero eta indaortzuagoa eta altuagoa egiten da. Laugarren atala, loratzea eta polinizazioa da. Eta begira, iritsi da unerik politena, loratzea. Loreak ez dira politak izateko zoik, misio garrantzitsu bat dute. Intsektuak, erleak eta tximeletak loreetara etortzen dira nektarra hartzera. Eta azkena, bosgarren atala, furituak eta hazi berriak. Lorea desagertzen denean, askotan, fruitua agertzen da. Eta fruituaren barruan zer dago? Hori da, hazi berriak. Hazi hauek lurrera eroriko dira. Edo animaliek eta haizeak urrutira eramango dituzte. Zikloa berriro gaztadin. Ikusten duzue? Natura gurpil zoragarri bat da. Hazi batetik landarea, landaretik lorea, eta loretik berriz hazia. Zelako magia! Gustatu zaizue bidaia? Ezaztu bideoa gustoko duzuela ematea eta kanalera arpidetzea. Maizu Mikel Hezkuntzarekin batera ikasten jarraitzeko. Hurrengora arte esploratzaileok!